Lapur askotxo dabil Espainia aldean. Harrapatzen baitute dutena parean, ta gero eskutatuta eraman aldean. Horrelako asko daude baita ere geurean. Zuk zelan daroa zu ordu aldaketa. Erlojuak bakarrik eman zuen buelta. Burua daukat ondo ta ideiaz beteta, beraz bota ezazu hurrengo ariketa. Gaua luzea eta eguna laburra. Beraz parrandan eman behar da egurra. Halloween joan da ez dugu beldurra. Gozatu behar dugu daukagun apurra.